Kaixo nere super txiki eta super familiak jarraituko dugu gure 2025 ederrau sortzen ze iruditzen zaizu. Gaur jada ze egun dugu guazen ikustea. Urtarrilak 12 ze topatzen dugun. Nere emozioak modu hoberenean adierazten ditu. Zer esan nahi du honek? Emozioak badakizute pistak direla gure informazioa lortzeko eta hobetzeko. Gogoratu Daniel Golemanek esaten zula emozioen kudeaketa kriston boterea dela gure bertsio honena ateratzeko. Hau da. Tristezia txarra da ez, informazio bat ematen digu zer pasatzen zaigun eta horren atzean ze pentsamendu dauden. Eta horri buelta emateko pista da. Eta egoki adieraziten zuten baditugu, are eta mezua lehenago deskubrituko dugu. Ikusiko duzu.